Bitartean, Kobazulo aitzinean, Mari Jainkosaren babesean, Urbasa eta Lokitz mendien barrenean, sorginak maiz biltzen ziren. Ilargiaren zikloek gidaturik, hilbete bakoitza probesten zuten basaula bezalako koban elkartzeko. Sorginek zenbait sendabelar biltzen zuten. Labanda edo izpilikua, erromeroa, ezkaia, kamamila, azeribuztana, mandragora, bortusaia, arnika, onjoak, enborrazalak eta naturatik eta animalietatik ateratako beste sustantzia batzuk. Naturaren sekretuak eta landaren sendatzeko ahalmenak bikain ezagutzen zituzten emakume agintsuak ziren. Ama Lurri, Ilargiri eta Ekiri eskaintzak egiteaz gain. Beren jakinduria gaixoei edo haien beharra zutenei laguntzeko erabiltzen zuten maiz. Gainera, sorginek edo Mariren alabek oso ongi egiten energia erabiltzen, uzta honetarako, ugalkortasun, osasun eta oparotasun erritualak egiten zituzten. Dantza, konjuru, sorginkeria eta suaren inguruan, akerri egiten zioten dei. Akerrek gustura erantzuten zion sorginen deiari. Akerrek, animalien eta etxeen zaindari, abereak sendatzeko boterea zuen eta ugalkortasuna irudikatzen zuen. Sorginek eta akerrek ospatzen zituzten zeremonia erritualak ziren akelarreak. Bertan, lurrari energia sexuala eskaintzen zitzaion ugalkortasunaren eta uzta onaren izenean. Hilbetean, ospakizunak ilunabarrean hasten ziren, eta egun sentiko jarrak kukurruku egin arte irauten zuten. Soy bien de para